Gaurko konbidatuak Arrasateko institututik datoz, baino batzuk antzuolarrak dira. Hori dela eta behar bada, gure gaurko elkarrizketatua. Konta iguzu, Manex, zeba erabaki dozue Aitor Mendizabal elkarrizketatzia? Azken finean, zelan hemen Debagoianeko, Debagoianan bizi danez, eta hemen jaio danez, esan gaben, nire lehen guzina, danez, antzolakoa esan gaben, pelotari bat, danoi gustatzen jaku pelotia ikustia, azkenian, orduan esan gaben, pelotari ezagun bat, Aitor Mendizabal, pokertuko. Gaurringo dozu elkarrizketia, baino eneko bazoiazte astetxo batetzuk hau prestatzen, zelakoa izan da prestaketa hau, eta bueno, ze espero dozue gaurko saiotik? Guk haman bidez lortu ditu hau biditxo danak, eta hortarako Manexek idatzi izotzen dana WhatsApp bidez taulan, eta ero berak bidalizuzkun bidixuak. Eta espero dena ondo jutia, eta ondo pasetia elkarrizketatuak eta elkarrizketatzaileek. Hau jakin da, guazen hobeto ezagutzera gure gaurko gonbidatua. Aitor Mendizabal badiola, Antzuola, 1989 eskupilotako jokalari profesionala 2011an debuta egin zuenetik. Iaz, azaroaren 30ean esan zion agur profesional mailari, zaleen eta lagunen babesarekin Eibarko Astelena pilotalekuan. Hasieria politxa izen zen, eta amaieria ondo juten da, jendia etorriko da, animo faltek ez dut seguro, eta nire aldetik itxura hon baten duten du. Guazen baina, hasiera hura gogora ekartzera promozio mailako lauterdiko txapelketaren finalaren atarian. Aprobetxa egin bide aukera horrek, jende asko igual nahikoa indozu jauza, baina behin finalea jauta aprobetxa egin bide aukera honek eta irabaztera. Eta aprobetxatu, ondo aprobetxatu zuen Antzuolarrak aukera. Finalea jaune eta txapela lortu eta importantiena hori da, txapela egin etxera. Garaipen honen ostean, Antzuolako herriak posarren hartu zuen pilotaria, eta Mendizabal hirugarrenak trukean eskerrak eman zizkien. Gauza asko esateko, eskerrik asko etorri izaten danoi, eta indostasunatik, eta hori, eskerrik asko. Eta asteburuak utzitako beste albiste posgarri bat kiroletan izan ere Aitor Mendizabalek Mendizabal hirugarrenak jantzi zuen zapatuan labriten buruz buruko txapela bigarren mailan. 2016a ere urte oparoa izan zen promozio mailako buruz buruko txapela jantzita. Inguruan pelota bat eskuan sartu bat, eta eroia partiduan sufritzen, ezta? Bildurrakin eskuen notzan ondo sartzen, azkenian irabazio eta oso pozez. 8 urtenen ostean, iaz esan zion agur profesional mailari, pilota baina sekula utzi gabe. Ondo etorri ikusentzuliok, ondo etorri galde gazte saiora, aurkezpenin ikusi dozu, zendan gaurko gonbidatua. Aitor, azteko eta kaixo eta eskerrik asko tortziarren, Kaixo. Gustau jatzu bidixoa, aurkezpen bidixoa, edo? Politxa, ez da, espaldi olako rekuerduak ikusitxa, posgarrixa, espaldi olako bideoek ikusi barik, lehenengo txapela, debuta, bigarren txapela, eta posgarrixa olako bideo bat ikustea. Gaurko gure protagonistak Arrasate Institutuko ikasleak dira, ezagutu ditzagun, prestatu duzku eta bidixo bat, ikusi dugun. Kaixo, gu? Jokin. Janire? Eta Iratiga. Gu Arrasate Institututik gatoz, eta pentsau gauen momentuan izango zala, Aitor Mendizabali itxia entrevista bat, behin bere karreria amaitun dauela, pixka bat gehiago ezagutzeko. Aitorre gure herrikoa zela danez, pentsa goinoan ilusioengo zotzala bi antzolatarrek berai entrevista bat itxia, gainera bere karreria amaituta, eta hemen gari, galde gazten. Eta gure burua aurkeztuta, platoan ikusiko ga. Agur! Ikusliak ezagutu ditugu, eta hainbat galdera prestatu dituzte, baina lehenengoan ekingo dotzut, Aitor. Zelako pelotarixa da Aitor Mendizabal? Ez dakit nola esan, ez? Azkenean pelotari ezberdina, ikusi dut urte batzuk aguanto dut, esango neban nahiko bizixa, eta nire kualidadiekin aldanik eta azkarren tantua amaitzera juten dana, ez? Azkenean kualidade batzuk
ez dauzkat igual, beste batzu dauzken kualidade batzuk, adibidez indarra, altura, eta saiatzen naiz, beste gauza batzuk egiten, aurrian joku aurrera eraman, eta alik eta azkarren eta onduen batatu amaitzen. Ondo, ontsi, ikaslien txanda, baukieta galdera desente prestatuta. Eta zurin esan nundik etorri jatzen afizio hori pelotan jolasteko? Eta zeatiz Mendizabal hirugarrena? Pelotan jolasteko afizioa txiki-txikitatik, azkenean haitxabe beti pelotan ibili izen da, eta mutiko-mutikotatik amamakin juten nintzen Elisa Aspira, antiguako Elisa Aspira, pelotan jolastera, eta hor dutik gero eta aurrerago, eta gero eta serizuago, esaten dan bezala, eta azkenean suertez, eta saiatuta iritsi ginen, iritsi gan lekura. Eta gogoratzen zare federatuta jolastu zinu lehenengo partidutaz? Federatuta, ez dakiz zenbat urtekin izango zen, 10-11, azkenean lehen gu gaztia ginenean zeben lagatzen, jolasten federatuta, deporte eskolarrez aparte zintzan partidu jolastu, eta partidu jolaste ginoen, kanpuan, Naparruan, edo Herrioxan, edo holako lekun bate, baina bestela Gipuzkoatik lehenengo pelota partidua, nik usteot 10 bat urte inguruan jolastuko nebala lehenengo debut fitxiakin esaten dana, federauta. Oso ondo, Aitor, ikasliek izen galderak prestatziz aparte, beste bidixoren prestatu dabe eta uste hasierako urte horretako esperientziak badauela batengo gertuko horren bat ikusiko duguna. Txiki-txikatikan oso mutiko mugidua zan eta pixkat bihurri xabe bai. Baina ikuste jakon deporteako eta gauza askotako oso habilidosua zala. Gero, pelota mundua beti bizi izen da gure etxian. Pelotan ibililegoan nintzen da gurien beti izen pelotak eta, umia badakizue. Etxian dagoen gauzia erabili iten dabe. Eta ikuste jakon baseukala. Bere zena, gaizan, frontoira jun, eta orduan raketekin txamorro esan jolastiak, eta gaizan igual, malo pelota segidu jotzeko, Baina, ibiltzezan bai pelotan, bai futbolien da, bai hausin deporte egiten ibiltzezan, laguneki. Horre, esaten dut aitak, hasieratik basauketzula doai batzuk, askotan igual kirola bera aukeratzi igual seguramente izango esan zuretako apur bat saia edo? Bai, azkenian mutikotan esan da bezala, azkenian kirola danetik itzen du, herri txiki baten igual aukera ez dago hainbeste aukera, eta guzokun frontoia eta kanpo futbola, Eta gehixena futbolian da pelotan, eta bixetan ibili izen naiz, futbolian juvenilak arte aguanta uneban, eta gero aukerak eta bat, azkenian bi kirolak batera uztartzia gauza saia esan, azkenian astebururo partida asko, eta, mesazpi urtekin futbola lanean, eta hasi nintzen, erabateko dedikazioa pelotea eskaintzen. Eta da mutu ezara egin aukeraketaz? Ez, momentuz, ez. Futbolian gustora ibiltzen nintzen, futbolian beste ambiente bat egoten da, beste rolloa, eta azkenian taldeko kirola da, eta lagundanak gehixenak futbolian ibiltzen di, ez? Baina, zuk esan da bezala, ez da mutu. Esan da, ikaslitzen da. Bakizu jendeak 360 gradu ditzutzula, eta zeatik da hori. Hori, nik uste dut sakiatik, ez? Azkenian sakian berezitasun hori dauka, saki etaratzen dutenean buelta osua emuten dut, eta jende asko esan dozta, hori entzumari neukan, 360 gradu entzumari neukan, baina asko esaten dozte berezitasun hori gustatzen jakoela. Eta zuke parti basukotzu nian, zein eixoko zinun, binaka jolastia o banaka? Ez dakit, zer esango nean, banaka beti berezitza da, azkenian banaka zuzare kantxa guztian zu bakarrik, eta zuk inbiozu dana, ez da? Azkenian politxegoa da banaka beste xarma badauka, barruan beste gauza bat sortzen da, azkenian zure gain dagolako dana, ez? Binaka dana ez dago zure esku, bikotia daukazu, eta naiz da zu gauzak ondoin, igual bikotiak ez da hoitzen gauzak ondo, edo alderantziz, zu gauzak ez dozu ondo hoitzen da bikotia bai, baina banaka derrigorre zuk inbiozu, eta nik esango nean banaka, azkenian norperan esku dagolako dana.
Eta, bueno, bikote bat aukeratu izango bazinun zen izango zen. Bikote bat? Ez dakitola bat esateko, ez? Bikote bat, ontxe momentuan ni bilitako enpresan jolastuta daukat, bai hemen Baiarakoa, Beñat Retzusta, edo Jose Javier Zabaleta, ez? Bisekin aukeri eukidot jolasteko, ontxe momentuan onduen dabitzen pelotari xadie, eta gaur egunean aukeratzeko bisetako bat, enean aukeratuko bat, bisetako edo zeinekin jolastuko neban. Aitor, komentu dugu pilotarixek bai, baina gero, askotan, aurkezpen bidixuen ikusi dugu jarraitzaile fidelak dituzula atzetik, eta gainera badauku belako jarraitzaileetako baten bidixua prestatu duzko ikasliek. Fermin eta junginan, beha partido zeukan da ni bera itxekin junitzen, partido ikusi eta gero juergain ginoan bisok, eta gero kotxea junginan lota, kotxean ginoan loaldi bat, eta esnatu ginean nian, akorda guinean lapurretan izo eskuela, kotxe barrutik. Gu ez ginean entero bezena, baina gala izenza, un dio ez dakit zeko zuzuen. San Ferminetan antza, anekdota politx bat, parranda giroan egindako bat, zego horatzen duzu, zure lagunak komentatzen dutuna. Hori da, ez da, azkenian esan da bezala lehenengo partidua jolastu ginoan, jolastu neban, gainera irabazi egin nebala uste dut, eta gero oitxura bezala bertan geratu ginen, ez? Pelotari eta lagunekin. Eta bueltan, kotxetik etxera heldu ginenean, bere zapatillak eta nere betaurrekoa falta ziren. Eta gu ez ginen enterau, zela, o barruan gendenean, edo ez dakit noiz, baina gauza da, bueno, bere zapatillak eta nere betaurrekoak falta zirela, eta gaur da eguna ondio ez dakigula berak esan daben bezala ze pasau zan, eta hola gare, ez? Momentuan ez ginen entera, eta gero etxera iautako, ostra, ni zapatillak eta ni ostra, nere betaurrekoak eta gaur da eguna ondio ez dakigula ze pasau da, nolo gendela lapurtu zozkuen edo ez dakit, San Ferminen zurrumbi horretan, ez da? Hori da. Beste bidixo bat prestatu duzko ikasleek oso gertuko dan pertsona batena gainera. Nekixera, egun horretan berak partidua zeukala ez dakinun, eta Sansostan bereko harriakoak eskaixa eta zeukela eta ez dakiz, eta gero joan gozkiela juergia botatzera herrin batera, eta bera herri horretara jungozoa, eta nia oso ondo, eta ninoan zarautzen ere lagunakin, kristone astebukaria pasatzen genden, eta korratzen ez, playatik atzaldian nola kanpinera gendea zela, autobusua pasau zan. Eta hola begiratu neban, eta zan nutzen laguna, ama, horrek aitorrenko harriakoa zian. Eta nire lagunak esatu ez da gaizira, nire horrek aitorrenko harriakoak azte bukiko beste herririk, eta etorria dira, esaratzen da, nibai ez da ez. Eta gero bitxa da, direko harriakoa ziela. Zure neskalagunaren gogorazpen mezu bat zera goratzen duzu hori. Hori uste dozala zarautzen, Diario Baskoko txapelketako finala izango zen, eta lagunak hasieratik jarraitu duzte, beti atzetik, eta egun hori politxa izan zen, ezta? Jolastu neban Zora Luzeko Iñaki Jaureekin, ni orduan oso gaztian nintzen, zuen edadi eukiko neban, 17-18 urte, uste dut 18 urte, eta autobuska da junginen, ez? Geroan beste kontrarizuekin Baskaixa euki ginoan, eta egun oso politxa pasau ginoan, eta esan da bena Mirenek bezala egun hori izango da hori. Eta orain arte bezala, hasieran jarraiten hasi ziren, eta azkenengo egunera arte hori eskertzekoa, lagundanak eta ingurukoak asko jarraitzu dozte, eta gauza politxa da hori. Oso, ondo. Azkenen, bakit, zaila izango dela ingotuten galdera hau erantzutia, baina aukeratzeko, partiduren bat aukeratzeko moduan egongo zineke zure kirol arluen bereziki nabarmentzekoren bat edo? Partida? Bueno, ez dakit, izan duzun bezala ez da hori erantzun erreza, baina garrantzitsuenak igual esango nean, bi txapelak, ez da? Azkenean importantienak horrek izan die, garaikurrak ero lortu dutena, lauta erdiko bigarren mailako txapelketa eta buruz-burukoa bai, ez da? Eta gero beste partido berezi bat igual aipatzeko izango nean, Aimarrola izolan kontra, ez? Jolastu neban buruz-buru, lehenengo mailako txapelketan, kantxa osoan, lehenengo kanporaketa bat Zabaleta irabazi notzan, eta bigarrena Aimarren kontratoko jaten, ez? Eta behin jolastu dut Aimarren kontra, buruz-buru, eta hori politxa izan zen, naiz da galdu eta egurra jaso, entzete esperientzia politxa akordatzeko pasautako gauzak.
Zergatik nahi zu aurrelari postuan jolastia atzelari baino? Bueno, gaur egunean atzelari izeteko lehen esan da bezala kualitate batzu bidie. Azkenian gaur egunean eskatzen da bena gehixen bat atzelari izeteko indarra eta gorputza da, eta ni naiz pelotari bat bereziki indartsua eta gorputza handia daukatena, eta atzelari nik uste dut ezingo nitzala izan, ez? Aurrelari, bai, suertez heldu naiz horra, baina atzelari ene lortuko beste berezitasun batzuk eta beste kualitate batzuk diela uste dut. Eta zuri ze frontoke sentiarazten dut hobeto gehixen guztatu jatzu? Frontoia? Frontoia asko, ez da? Azkenean frontoia baino askotan ingurua izaten da, berezisa, eta labrit bat gaur egunean Iruñako frontoia oso berezisa da, astebururo beteta egoten da, eta batez be San Ferminetan be bai, ezta? Eta han jolastia egoten dan giruakin oso frontoi berezisa da, eta ona. Labritekin geratuko zeinak orduen, badauko zure lagun Xabinenek partidu berezisen inguruan hausnarketatxo bat induzku eta berse esaten daben. Zabaletan kontra jokatu zegana, mano-manuan, lekeitxion. Lagun junginan ikustea, unpasa behana, eta 22 irabazi zoan, partido on bat inda. Gero klasifikau zan, eta behar dago politxe izan maitxea gero Aimarren kontra jokatu zeban. Eta beriten, da autobusia junginan danok ikustea, beha ikustea. Zela goratzen duzu partido hori? Lehen esan dutena bezala, ez? Azkenean lehenengo lekeitxion jolastu neban, Zabaletan kontra eta gero Aimarren kontra, ez? Akordatzen naiz nahiko ondo hasi nitzela partidua, baina bera kriston partidua zeban, ez? Azkenean nire helburua beteta zegoa, baina bueno, nahi neban, ez? Gerra pixkate mutia, baina naiz danik ondo jolastu bera kriston partidua zeban eta ez dakiz zenbat, baina nahiko errez irabazi zozta. Eta bueno, gradak egoten badie jendez beteta, ze urduri jartzen zare o motibo eitzen zare gehiago? Bueno, ezberdina, ez? Azkenian grada beteta darenean zerbait esan nahi dau. Azkenian partido garrantzitsua edo zerbait berezia dala. Eta, azkenian presiño puntu hori daukazu, urduritasun puntu hori. Eta nik uste dut politxa dala pelotari izan dako, politxa eta gauza ona, azkenian motibagarri dela, gero eta jende gehiago ikusten egon, da gero eta alde batetik presiño puntu handixo daukazu. Zela etorri izan 2011an profesionaltara mailara salto hori? Bueno, bastante imprevisto, ezta? Edade baneukan, 22 urte, eta normalia profesional mailarako saltua beti gaur egunean lehen abitzen da, 18, 19 urterekin. Eta nire urte honen ape orduan izen ziren, ez? Horre maiaz asko hobetu neban nik uste dut, horre 2018 urteekin irabazi neban Elgetako lauta erdiko txapelketa, diario asko txapelketa, eta maia oso honian ebien, ez? Baina gero ja urte batzu pasauta, hor afiziono maian jarraitzu neban, eta ja neukan esperantza hundirik, ez? Debutatzeko, eta bastante sorpresa etorri zan, ez? Aukera musosten, entrenamentu baten bat edoin, eta egun batetik bestera firmau eta debutau, eta izen zan, pixka sorpresa. Eta urte horretan zuk lorpen garrantzitsun batola lortu zinun? Dana nahiko askar etorri zan, lehenengo txapelketan nik uste dut jolastu nebala binaka, edo ez, gainera lehenengo txapelketa uda eta gero uztailean ineban debuta, eta irailean hasi zen lauta erdiko txapelketa. Uda nahiko ona ineban, eta gero lauta erdiko txapelketa irabaztia tokau jaten, ez? Debutau eta lehenengo urtean oso askar etorri zen, lauta erdiko txapelketa hori, eta hasiera ona eukinean. Eta bueno, eta ondoren 2016 urtea zergatik izan zen garrantzitsua zuretzat? Lehen esan da bezala, azkenian urte batzuk 2011-atik urte batzuk horre 5 urte noiarren eta lortu neban buruz-buruko txapelketa, ez? Gorkan kontra, beti tokau jaten jola estia pelotari gogorren kontra, aurreko urteetan beti semifinaletan kalera, finalik ez neban jolastu, eta 5 urte eta gero berriz txapel bat irabaztia bigarren mailakoa eta gero txapel horrek garrantzitsuena aukera ematen dabela aurrengo urtean lehenengo mailako txapelketa jolasteko buruz-buru, ez? Eta horregatik
izen zen 2016 urtea garrantzitsuan eretako. Eta gero 2019ko azaroa etorri zen, Azpeke kontratua luzatzen ez dutu nien, baina zuri galdetu baino, aber zer dioen aitak. Azken partidua jokatu zeban San Andres eunian Eibarren. Egun oso polita izen zen, bai beretzako eta danentzako, ez? Porque izen zen jai bat. Despeidak askotan tristiek izuten dira, baina izen zen despeida oso poli bat eta jai giruen indiako despeida bat, ez? Aitor, lehenengo erantzu idazo apur bat erabaki hori zela hartzen duzen, Azpe enpresagaren erabakixa, eta gero, ekizenun babes hori eta agur hori zela gogoratzen duzu. Bueno, erabakixa beti gogorra, ez da? Azkenian, kontratu amaiera zetorren, eta beti daukazu esperantzia, ez? Azkenian esan gainera ondo jolasten ebilen, baina beste batzupe, beste pelotari batzupe hor zeren, ez? Berrixa pentsute zien, zetor zela, azkenian gaur egungo funtzionamentu hori da, sartzen bada, beste bat kanpora doia. Eta, bueno, esperantza puntua baneukan, azkenian nahiko ondo nebielako jolasten, baina ikusten eban, ez? Erabakixa tokau alzala esetzko erabaki bat, eta buruan azkenian mentalizatzen jute, ez? Poliki-poliki, aukera hori badagola, eta, bueno, aldez aurretik esan zosten enpresak, 2-3 hilabete aurretik, eta alde hortatik nahiko ondo, pixkate asimilatzen juteko, azkenengo aukeria bemuz ostenelak elegitzeko, azkenengo partidua noiz jolastu, eta, bueno, pena puntu batekin, baina hola, etorri zan, eta ez dago besteik, aldanik eta onduen aurrera begiratu, esan da bezala despeida oso poli bat izen zan, nire itxuria nik uste dut ondo laban ebala, partida on batekin bukatu neban, eta oso politxea izen zen, azken partida. Bai, ez, bi autobus beteta, kriston jarraitzaile pilua. Azkenean lehen esan da bezala, lehenengo egunetik debuta aurretik jarraitzaileak etortzen ziren, eta azkenengo partidora jende mordua etorri zen, jai bat izen zen, eta, bueno, baneukan kezka pixkat, ez, azkenengo partidua berdin da, inorrez da akordauko azkenengo partiduan, ondo geizki jolastu, baina, bueno, baneukan ere puntu hori, ez? Nere burua ondo nahi neban lagatzia. Saia izen zen, hilabete eta erdi edo jolastu gabe honitzen erabaki horrekin buruan, gauza asko pasatzen dira burutik, baina ondo, ez? Itxura oso hona emuneban, eta maila altuan laganeban, eta hori garrantzitsua da, batez ben eretako. Oso ondo. Ze moduzko babes aukiozu Antzolan? Antzolan badana eskertzekua, ez? Azkenian Antzola herri txiki bada, zue pebertako esate eta badakizue. Eta, bueno, azkenian momentu txarretan beti egonda jendia, bai lagunak eta ingurukuak eta herrixia bai, baina, bueno, beti eukidote herrixan partetik beti eukido bultzada handi bat, eta hori eskertzekua da. Hoi momentuan pelota isa ez bazina, zengo zinun, bastakite, Antzolan esan dozun bezala, ez dago deporte asko itxeko, eta bakarrik pelotia, futbola eta gimnasia harrimik hauko, eta zengo zinuke. Beste kirol bat, ez da egizia esango neban, ez? Ondio pelotan jarraitzeko asmoa daukat, ondio jarraitzen dut, bai entrenatzen eta partido batzupe jolastuko, eta hemendik aurrera, eta kirol mailan, ez dakit, ez? Azkenian mendixan ibiltzea asko gustatzen jat, baina kompetizio hori igual edo txapelketa horrela gata, ez? Nire kontura, bai nire txakurrekin edo lagunekin edo nire kontura, baina txapelketa kutsu hori alde batera utzita igual. Eta bueno, hemendik aurrera ze plan mota daukotzu? Planak, bueno, ez dakit, ez? Oin denboraldi badia pasau da, hiru hilabete pasau die, azkenengo partidatik, eta oin lasai, ez? Beste gauza batzuna disfrutau, lehen ezin ebanin gauzak denboraldi honetan, adibidez asteburutako planak, lehen azkenian beti okupote eukitzen eban, askotan diarritxe sotzuen igual aurreko egunean, urrengo egunean partida jolasteko, eta pixkat horrena, ez? Etxekuena, lagunena, eta asteburuak disfrutatzen. Oso ondo Aitor, eskerrik asko, hona etortziarren, eskerrik asko beti goienarekin prestutasuna erakustiarren, eskerrik asko zoe ikasleok lan honen jozu eta, galderok eta bidixuek prestatzen, eta zue ikusentzuliok, urrengo astean Maria Izaga abeslari Aramaio Arraikuko gurekin, ordura arte.